Negurako prestatzen naiz behar eginaz, nire bizkarrean daramadala ogi zorroa edo gariale neu baino astunagoa. Ezu bezala, alferkeriara emanda negu guztian, barau egiten. Zer jan ez duzula, zeure bakardadean. Otzik handienetan, elurrak lur guztia estalduagaitik, daukat niretzea lurraren azpian, bere gari gelarekin. Azeri, erbi, soso, birigarro eta hainbeste hegazti gozeak argaldurik. Hotzak igarorik dabiltzanean, ni ez naiz, ez hotzaren, ez gozearen beldur. Gizon guztiak naukate behargintzat, esan ohi dute, ikasi behar dela inurrietatik. Behargin eta kontuzkoa izaten, eta prestatu behar dela zer jan beharrik ezin den egunerorako. Ipuin honek irakasten digu ez buruzalegiak izaten, ez arrotzen gure gauzekin ere. Esana eta antxinakoa da, bakoitzak bizi duela bere zoroak. Bakoitzak bere burua goratzea, da bere burua ondo ez ezagutzea.